azkenan da kantitate kontu bat, eh? Hortan agintarik ongi dakite zenbakiek ematen dute, ez, masifikazio bat baldin bada. Pelotazo kulturalen roionek guztiak dauzkan ondorioak, baita ere hiritarretan, ez soilik ikuspegi kultural batetik, baizik eta hiria beraren nola ari den eraldatzen. Gozen hortaz hitz egitea, dena lotura horiek ezartzera. Norbanako eta gure komunitateko partaide gisa, hasegarriagoa zait sare komunitarioak eguntzen laguntzen duen kultura jarduna, artista bakana goratu eta helburu ekonomiko eta turistikoak sustatzen dituenak baino. Atxasta festivalaren kasuan ahun desberdina da. Gure helburuetan da, bai, euskal kultura plazaraztea eta hemengo artistak, euskal herriko artistak leku baten eskaintzea.